Hala zuen amaz, venga. Haupa, zer moduz? Guretzat Makatxineko mundialera joate izan zen kriston esperientzia polita. Baditugu oroitzapen agitzonak, han ezagutu genuen jendea. Nik gelditu nintzen harrituta zenbat badakiten euskal kultura eta historiari buruz. Eta, deus, hori, Timoteo eta biek bizi izan genituen egun batzuk, ahaztezinak izango direna guretzat. Eta pentsatzen dugu, guk txiripaz lortu genuen joatea, Pablo Mendiburun bidez, eta hemen egin genuen txapelketa batetan, baina gaur egun Nafarroan ez dago txapelketarik mundialera joan ahal izateko, baina hemengo elkarteak egin dezaken zerbait, eta gu behintzat egongo ginen oso gustora baldin bagenuen aukera berriz joateko. Eta deus, hemendik eskerrak eman, antolatzen duenari euskal kolektibitateak antolatzen duen txapelketari, eta goraintziak han ezagutu genuen jende guztiari. Hala, agur!